0 eta 18 urte arteko kalitatezko hezkuntza proiektu euskalduna, nazionala eta burujabea da gurea. Euskara eta euskal kulturan oinarritua eta beste kultura eta hizkuntza irekia. Aitzindari izan ginen eta aitzindari izaten jarraitu nahi dugu aurrera egiteko. Pedagogia berritzailea eta eraldatzailea oinarri hartuta, ikastolak jendartearen beharretara egokitu eta jendarte hori eraldatzeko prest egongo diren pertsonak ezin nahi ditu. Hezkuntza akademikoa zarantzago, ezaugarri jakin batzuk dituzten pertsonak ezin nahi ditugu. Pertsona baikorrak, bere buruarengan konfiantza daukatenak, akatsei beldurrik izango ez dietenak eta haietatik ikasiko dutenak, aldaketaren aurrean kikilduko ez direnak, ezintasunei aurre egingo dietenak eta laguntza eskatu eta eskainiko dutenak. Pertsona biziak, aurrera egingo dutenak. Proiektu pedagogikoa etengabe hobetzen ahalegintzea da gure premisa, ikaslea erdigunean jarriz. Orain arteko aurrera pausoak zein mugarriak eta etorkizuneko erronkak bilduko ditugu hemen, ikastolako hezkuntza proiektuaren ikuspegi orokorra ematea xede. Pedagogia berritzailea da gurea, ikastolona, ikastola ereduarena. Hezkuntzak eraldatzailea izan behar du, jendartea eraldatzailea izan dadin. Euskaldunagoa, justuagoa, berdinzaleagoa, solidarioagoa, kritikoagoa, irizpideduna. Finean, aurrera egingo duena. Horretarako, hainbat gogoeta eta hausnarketaren ostean, ikastolako ikasleen irteera profila definitu dugu. Hori baita lanerako gure iparrorratza, eta aldi berean lortu nahi duguna. Familiak eta hurbilekoek ernatu eta indartzen dute gure bizitzako zuhaitzaren enborra, eta ikastolak ikasleak etxetik dakarren hori osatu nahi du. Ikastolaldia bukatzean, bere bizitzako edozein egoerari erantzuteko gaitasuna izango duten pertsonak ezin nahi ditu orereta ikastolak. Sortzaileak, aniztasunarekiko empatikoak, ekintzaile gogoetatsuak, osasun orekaren zaintzaileak, erabaki hartzaile kritikoak, euskara eta euskal kulturarekiko konprometituak, autonomoak, lankidetzan ikaskideak, ikusmira zientifikodunak eta euskaldun eleanitzak. Egiteko horri behar bezala erantzuten saiatzeko, autu pedagogiko eta didaktiko jakinak egin ditugu ikastolan. Proiektu propioa da gurea, haur eta gaztetxoen ongizatea oinarri eta autonomia helburu dituena. Orereta ikastolaren proiektu pedagogikoaren ezaugarri berrizgarriak, konfiantzaren eta integrazioaren pedagogian oinarrituta egotea, oinarrizko konpetentziak arlo guztietan txertatu eta lantzea, ikastolen elkarteko zein ikastolako bertako material eta egitasmo propioak erabiltzea eta konpetentzia digitala alor guztietan presente egotea dira besteak beste. Horre guztiak isla propioa eta egokitua du ikasetapa bakoitzean, beharrak, helburuak eta testuingurua ezberdinak baitira guztietan. Egitearen eta praktikaren hausnarketan oinarrituta ari gara eraikitzen denak. Haur hezkuntzan izan proiektua da gure bide orria. Lehen urteak dira garrantzitsuenak haurraren garapenean, horixe da gure premisarik handiena. Izan ere, haurrak etapa honetan hasten dira lantzen adimen gaitasunak, nortasun ezaugarriak, gorputzaren ahalmenak eta sozializaziorako zein harremanetarako oinarriak besteak beste. Zimendu sendoak eraiki behar dituzte gerora horren gainean altxatu ahal izateko, aurrera egiteko. Esmalteria berri honek azken urtetan egin dugun hausnarketa islatzen du. Hezkuntza aldatu nahi izan genuen, hezkuntza berritu nahi izan genuen, haurra zentroan jarri dugu eta berarentzat diseinatutako espazioak sortu ditugu, bere beharretara egokitutakoak. Benetan pentsatzen dugu haurra gaitasunez beteriko pertsona bat dela eta guk gure laguntzarekin bide hori erraz egingo dula. Honakoak dira izan proiektuaren ardatzak. Haurra bere ikasketaren subjektu aktiboa da. Konfiantza eta segurtasuna oinarrizkoak dira gure ikastolan. Haurren beharrei erantzuteko espazio eta material anitzak eskaintzen ditugu. Eguneko momentu ezberdinak antolatzeko orduan, haurren erritmo biologikoak hartzen ditugu kontuan. Herritik eta herriarentzako sortu ginen. Ikasleari beste haurrekin, senideekin, irakasleekin eta komunitatearekin jarduteko aukera ematen dio ikastolak. Euskara eta euskal kultura mundua ulertzeko eta bizitzeko modu bat dira, eta ikastola autu hori egiteko bide laguna da. Familia ikastolako zati garrantzitsua da.
Ikaslea erdigunean jartzen eta konpetentzietan oinarrituta lan egiten orain dela urte batzuk hasi ginen lehen hezkuntzan. Jakitearen paradigmatik ikastearen, egitearen, erabiltzearen paradigmara egin dugu jauzia. Konfiantzaren pedagogia oinarri, integrazioaren pedagogiaren bitartez ikasi eta barneratutako ezagutzak egoera errealetan aplikatzen dira konpetentziak garatzeko. Haur hezkuntzaren eta bigarren hezkuntzaren arteko zubia da lehen hezkuntza, eta hala lantzen da. Lehen urteak izan proiektuarekin, eta azkenak berriz ekirekin lotuz. Horren isla dira ikaskide egitasmoa, matematika modu manipulatiboan eta ABN algoritmoaren bitartez lantzea, baratzea hezkuntza proiektuan txertatzea, jolasgaraiko proiektua, erronkak lantzea eta bar. Honakoak dira lehen hezkuntzako proiektuaren ardatzak. Haurra bere ikasketa prozesuaren subjektu aktiboa da. Ikasleek irakaslea gidari gehiago eta hobeto ikasten dute talde dinamikan. Oinarrizko konpetentziak eta arloetakoak lantzen dira eguneroko jardueretan. Espazio zabalak, zikloko planteamendua, imaginariuna eta adostokia elementu garrantzitsuak dira. Herriko kulturan, bertakoan oinarrituta, euskara eta euskalduntasuna hartzen ditugu ardatz munduko hizkuntzen eta kulturen ikasketan. Irakasle eta ikasleek arbel digitala eta ordenagailua erabiltzen dituzte eguneroko jardueretan. Familian, lagun artean, kalean, naturan, hedabideetan azaltzen diren egoera errealak dira ikasketaren abiapuntu, aztergai eta irtenbidea topatzeko problema. Lehen hezkuntza eta bigarren hezkuntza lotzen ditu EKI proiektuak. Ikastolek bedarria sortu eta garatutako proiektua da EKI, konpetentzietan oinarritua eta integrazioaren bitartez euskal kurrikuluma garatzen duena. Badira urte batzuk EKIrekin lanean dihardugunetik, eta proiektua ikastolara egokitzen ari gara orain, proiektua gure nahi eta beharretara egokitzen. Ekiko lehenengo belaunaldia bukatu batxilergoa eta emaitzak onak izan dira. Ikusi dugu ezagutzatan ondo prestatua etortzeaz gain konpetentziatan oso ondo prestatuak etorri diela. Eta pixka bat bigarren hezkuntzako jarraipena ematen, batxilergoan Batxilab proiektuan sartu geha, erronka proiektu bitartezko lanketa interdisiplinarra proposatzen ditugu. Eta pixka bat intentzioa da, debatxen iteuten lanari jarraipena ematea bigarren hezkuntza osoan. Bigarren hezkuntzako proiektuaren ardatzak honakoak dira. Konpetentziak barneratzeko egoera errealak lantzen ditugu ikasleekin. Neskamutilak dira beren ikasketaren protagonistak. Ikastolek sortutako material digital propioa erabiltzen dugu. Konfiantzazko harremanak eta giroa lortzeko, kotutoretzak eta orientazio saioak egiten dira ikasle zein familiekin. Gainera, ikasle ordezkariek ikastolako bizitzan parte hartzeko aukera zabala dute. Aurten, inoizko baliabide pedagogiko gehien ditugu ikastolan. Familia, ikasle zein irakasleen ahaleginaren naiz inplikazioaren osagarri eta lagungarri. Finean, hezkuntza da gure bihotza. Kalitateaz gain, ekitatea lortu eta aniztasuna zaintzeko eraldaketa prozesuan gaude. Ikasle bakoitzak bere aukera eta gaitasunak bere egin eta bereganatzea da xedea. Hori bermatzeko, besteak beste, euskararen errefortzu saioak, bidaide egitasmoa eta DBH-ko ikasgela inklusiboak abian jarri edota indartzera bideratu dira baliabide pedagogiko horiek. Hezkuntza proiektua ikasgelatik haratagokoa dela sinetsita, ikuspegi eta jardun integrala helburu, ikastolako zerbitzu eta eskolaz kanpoko ekintza osagarriak haren parte izateko lanean jarraitzen dugu. Zerbitzuez eta eskolaz kanpoko ekintzez arduratzen diran profesional gehienak ikastolako langileak dira, eta beraz, zuzeneko harremana dute pedagogia proiektuan burubelarri jarduten duten lankideekin. Jangelari lotuta, aurtengo ikasturtean, Ainabitarteko sukaldean bertan prestatutako otorduak eskaintzen ditugu ikastolako eraikin guztietan. Eta emaitza oso positiboa da. Onura da nire usteet guraso bezala, aurrak jaten duten elikagaiak eta osasuntsuak izango direla,
bertan egindakoak eta bertan erositakoak. Orduan, hori baina hobekiloko elikadura bat nire ustez ezinezko izango litzateke. Txikila kontentu ikusten dute jangelara juten danean eta jaten dituen bazkariekin eta poz-pozik dago. Gehiena nabaritu duguna da batez ere kalidadean. Zeren egia esan goxo-goxo egiten digute bazkaria, etxeko bazkaria da, bertatik bertara, eta han egin eta 15 minutuan guia bazkaria mailan daukagu. Eta gero bariedadean ere asko nabaritu dugu, zeren hilabetian bitan edo arrai freskoa sartzen digute, eta egia esan aurrak asko eskertzen dute, oso gustora jaten dute. Eta gero frutare bai, garaikoa ekartzen digute, eta orain neguan gutxixio dagona ere bai, saiatzen dira eta bariedadea dexentea da. Horrez gain, haur hezkuntzako zaharrenekin, askora enpresaren laguntza eta aholkularitzarekin, jan-anari egitasmoa dugu martxan. Jatordua eta jangela, ongi jateko espazioa izateaz gain, ikasleen dibertsio eta ikaskuntzarako eremu izatea lortu nahi dugu proiektu horrekin, heziketa ingurune berri bat sortzea. Eskolaz kanpoko ekintzei dagokienez, azken urteetan egin diren moldaketa eta aldaketak sendotuta, eskola kiroleko talde mistoen gaineko gogoeta egin dugu gure komunitateko kideek zein aholkulariek osatutako talde eragilearen bitartez. Ikastolaren eguneroko funtzionamenduari eta kudeaketari dagokionez, berdintasun plana lantzen hasi gara Kalaka enpresaren laguntzaz. Aurten diagnostikoa eta planaren diseinua egingo dugu eta datorren urtean plan hori abian jartzea da gure asmoa. IKTei dagokienez, zerbitzua hobetzeko eta etorkizunean izango ditugun beharrei hobeto erantzuteko, IKTetako arduradun berria dugu ikastolan eta Talaiosekin batera landutako bide orri digitala aplikatzen hasi gara. Irisgarritasunari begira, bigarren hezkuntzako eraikinean igogailua jarri dugu. Eta azkenik, udalarekin 15 urteko lagapen kontratua sinatu dugu, aingeruzaintzailearen eraikina Oiartzok eta Oreretak erabiltzeko. Hitzarmen horren baitan, udalak bere gain hartuko ditu eraikin horretako hainbat konponketa lan. Nazio ikuspegia gurea den ezaugarria da ikastolontzat. Orereta ikastolako zubiak eraikiz egitasmoa, Urruña, Biriatu, Hendaia, Ziburu eta 5 ikastolok elkarlanean sortu eta aurrera daramagun proiektua da. Muga administratiboez gaindi, ikastolen, irakasleen, zein ikasle eta familien arteko harremanak sortu eta indartzea. Elkarrengandik hain kilometro gutxira egonik, batzuen zein besteen errealitatea ezagutzea eta Ipar Euskal Herriko kideei sustengua eskaintzea dugu xede. Gure kokapen geografikoagatik ekarpena egiten jarrai dezakegula uste dugu eta horregatik egitasmora Lesaka eta Berako ikastolak ere gehitzeko aukerak aztertzen ari gara. Milimetroak, kilometroak jaiaren eredu berriaren fruitua dira. Gipuzkoako ikastolen festaren eredu berriarekin, ikasturtean zehar Gipuzkoako herri ezberdinetan festa txikiagoak ere ospatuko dira, urriko lehen igandeko hitzorduaz gain. Horietako bat Orereta ikastolak antolatuko du apirilaren 3an, eta gure ikastolako komunitateaz gain, Oarsoaldeko beste ikastolek eta Nafarroa zein Ipar Euskal Herriko hainbatek ere parte hartuko dute bertan, zubiak eraikiz egitasmoan egindako lanari esker. Hasieran esandako gauza bera aipatuz agurtuko gara. Aitzindari izan ginen eta aitzindari izaten jarraitu nahi dugu. Aurrera egin nahi dugu. Berezkoa dugu ikastolok ezaugarri hori eta hemendik aurrera ere horretan ahaleginduko gara.